Gernikako jaialai pilotalekutik gauon zestazaleok finalerdiak lehengo astelenean hasi ziren hemen erreke egunez eta gaur bigarren partida daukagu. Ladutxe eta Mantzi batetik, Urrutia eta Baske bestetik. Ibon Aldazabal, gabon dizula. Gabon, Xavier. Bueno, lehengoan galdu egin zuten, 2 eta 0 galdu zuten gainera Urrutiak eta Baskek, oso itxura ona eman arren galdu, horrek erabat behartuta utzi ditu gaur irabaztera. Bai, ez, igul matematikok galdu eskero ondino peigul kanpoen ezin geratuko, baina bai, irabazin bidabe, finalera sartzeko aukeri eukitzeko bai. Oso irekia ematen du partidak, ala? Bai, egiz esan nahiko partidu irekixe, antzerako kualidadiek dauzan jokalarixei laurepe bai, defentzan oso ondo dauzena, partidu gogorra ikusteot, lerdi batetik Baskek eta Urrutiak esango neban, 3 aste daiez jarraixen jokatzen, horrek igul abantaia pixkate eukileki dabela, baina besteran oso berdintzu bai. Ane Murua Mendiaraz, gabon! Gabon bikote, gabon ikusentzuleo. Bueno, sailkapenari dagokionez esaguzu zehatz, egoera larri xamarra litzateke Urrutia eta Baskerentzat gaur galduko balute. 2 eta 0 galdu zuten iragan astean Erkiaga eta Ibarluzearen aurka, beraz Erkiaga eta Ibarluzea 4 punturekin ditugu, hauek eskutsik gelditu ziren esan berri duzuen moduan, lehen komeni zaie, etorkizuna pixka bat ez iluntze aldera, puntuak batzen hastea, eta egia da oso ondo ezagutzen dutela elkar Baskek eta Ladusek, elkarrekin txiki-txikitatik jokatu dutelako, beraz ez da egongo ez dakiten ezer, atzera kargatuko dute jokoa behar bada, eta aurrean erremata dezala honenak. Erremata ezala honenak eta asko eta ondo erremata dezatela denek ere. Txapelketa aurrera doa, nola gainera. Txapelketa ederra doa eta gaur ere itxaropen horixe dugu. Partida ederra ikusteko itxaropena. Orain arte, aparteko lana egiten ari diren 2 bikoteren arteko norgehiagoka izango baita. Ladutxek eta Mantzik. Finalerdietarako urratsa egin dute eta neuri bereziki azpimarratzeko iruditzen zait Mutrikuarrak orain arte egin duen lana, Ibon. Bai, egiz esan, Mantzi oso ondo ibiltzen pelotarixe da batez frontoi honetan, erakutsi daue urte batzu badoi ez, horre maila goreneko partido jokatu bai ez, batzutan bai, txapelketa batzutan bai, bestietan ez, baina urtzeot aurtengo edizio honetan erakutsi da bela, gorengo mailan dagoela. Tomas Urrutia, Donibane Garaziko aurrelari bizia, bizirik baldin bada. Eta Bizkartzaina, Idartarra, Lapurtarra, Ibo Baske, asko erakutsi dute. Bi astez jarraian jokatu dute bikote berberaren kontra gainera, lehen bizikoa etzen hain garrantzitsua, bigarrena bai finalerdia zen eta estutu galanta eman zieten, baina joko eta huts menderatu zituzten azkenean, Erkiagak eta Ibarluzeak. Eta horrek egoera larri xamarrean jarri ditu. Dena den lehen aurkezpenean esan duzu, Ibon, 3. astez jarraian jokatzea izan daitekeela mesedegarri beraientzat. Bai, beste aurkarixek 6 hilabete, 3 aste pasautxu diz jokatu bari dauzela. Eta hori azken batien esaten da moden, enkantxaute egoti ez, kantxan egotie, konpetitzen, egun bai bat eta egun bat atzeko bai, horrek asko eraitzen dau, beste puntu bat emoten dau, eta usteot horrek abantaia emotetzela bai. Pásale a la barra. Mejor porque igual me avisa Pau o lo que sea, ¿de acuerdo? Hautaketan. C'est que j'ai pas mal. Iparraldeko bi pilotaria. Yo no he podido ver, seguís jugando y luego Xena Farrabata, Lapurtarra bestea. Eta no me jodas. Debería ser algo. besterik berriz, aurrelaria Lapurtarra.
Getariarra eta atzelaria Gipuzkoarra, Mutrikuarra. Lautik hiru iparraldekoak dira, beraz. Gaurko norgehiagokan. Hasiera baten, Urrutiak eta Baskek nik uste dut pilota bizitsu hau atako da bela aurkarixe baino. Mantziri asko guztetako pelota motelaz, peloteora jokatzie eta uste dut hori ekiditeko Urrutiak eta Basken naiz eta eurek pelota patalaz behondo ibili, beti topoko dabe aurkarixai gitxien komeniakon peloti eta bizitxatako dabe kasu honetan. Haitzu. Hasi da partida. Atzera Ladutxek. Oixino! Aile! Baske, pilota zaila sartu du. Mantzi. Thibo! Thibo! Bien, Thibo. Zaila sartu du, Thibok. Bien, Abraham, bien, Abraham. T'as la place, t'as la place. Pique! Oixino! Bien, Thomas, bien. Ez du sartzerik izan Ladutxek. Thibo, à toi! Baja. Aire. Aire, entra. Mucho. Pilota zaila zeinen egoki sartu duen. A los dos. Hans! Aire! T'as la place! Venga, atento, Aire. Voy, voy. Venga, levanta, tranquilo. Thibo! Baske, eskuma zamarretik. Pilota zaila erra sartu du Mantzik ere. Bueno, tanto orain punpalaster berriz. Tanto erra jokatzen ari dira. Bai, horixe. Bez! Hans! Voy. Bai, hasieratik Laurepe entxufatut torri zela ikusten da. Busca. Urrutiaren errebotea. Ez du argi ikusi. Ladutxek sartu izan balitz. Aile! Aukerako azuken, baina... Hans! Voy. Muy bien. Aile! Venga, Aire. Voy, Bien, no. Thibo. Oinetara, Parfait. On se bat. haze tantoa lehenbiziko hau. Bai, gogorra. Libre, Sino! 30 pilotaka da. Aile, voy! Bien, Thibo! Egoteko zulotik, Thibo. Aire. T'as la place! Allez, souffle. Aire. Gora! Bete-betean goiko txapara. Oso gogorra izan da. Lehen biziko 15 hau. 32 pilotaka da. Muy bien, Venga. C'est ça, Thibaut. Combien de points? On s'en branle. De tanto a tanto Eta recuperamos, azkenean bidartarrari eskuinka da hor mehatxuka ari zen. Bai, 200. Saca una 106. Botako diat. Eta gehiegi loratu du. Vamos, Eldu, Beste pilota baten bila. eta tanto honek usteot erakutzi bela, Laurepe lanerako goguaz etorri zela, esan dugu ez, partido gogorra aurre ikuste gule, Laurepe fizikoki oso ondo dago izan pelotari xedi, eta peloteora jokatzi asko guztetakue, eta tanto danak onlaku jarraitzen badabizeten, partidue gogorrin be, gogorra ikusiko gu. Vamos. Allez, Thibaut, de suite. Ça Aire, Ladutxe. Luzegia, lehen bizikoa luzegia. Urrutiak jokatu duen azken bi partidetan hor koska handixe marra izan du. Pasak agortuta eta ibili da, eta noren kontra eta Erkiagaren kontra gaur daukan aurkaria ez da aritz bezain arriskutsua eta sartzailea eta errematerako inbesteko grina duena. Baina
sakea ateratzeko garaian konfiantza izateko komeni da pasako purua ezagortzea. Partida oso aurreratua izan arte behintzat. Bueno, hemen aukera polita izan du. Asko behartu dute Urrutia, gero hemen aurre samarrean harrapatuta zeukan Baske, baina ies egin dio Antziri. Sartuaz batera ikusi dugu esan duzun modun Baske aurreratute dagoela eta buruz gain paseta junda, usteot, eta azkenien jauzik dago. Sale! Bien chercher! Urrutiak barrura. Bien Thomas, bien. Aire. Háblame. Dos. Aire. Thibaut! Aire. Voy. Bien hablar, bien hablar. Tres! Ponte. Aire. No. Levanta. Barruan. Urrutiaren aukera erki moztua. Erki joan da. Eta den alde zuen. Gehiagizko arriskurik hartu gabe. Beira, nola bukatu duen. Ja. 2-1. Moreak aurretik. Venga, va. Tu me dis, hein? Aide! Aire, sale. Voy. Erreboterako utzi dute. Urrutia. Voy, no. Ondo eskatua. Aide, Thibaut, t'as la place! Eta pilotaka da ederra. Aire. Va! Voy, no. Ladutxe. Thibaut! Aide! Aire. Atzera. Tranquille! Ponte. Sinon, dale. Lleva. Yo. No! Tomasen aukera. Txo! Leku txarrera joan zaio. Bai. Aide! Baina ederki moldatu da. Venga, solo. Mabikoa. Eta heldu eginda baina desorekatu antxean. Eta ez du sartzerik izan Ladutxe. Giru eta bat. Bai, apur bat inok uste ezin bota dau. Hormabiko gainera alboko posturatik, normalien botaten ez dan posturia. Ez da, Hemen azkenengo urratxetan. bai, apur bat trabauten modun jonda. Oso hanka harinekoa da, baina hor pausoa galduta ibili da eta ezin izan du sartu. Ade! Irutanto segidan. Moreek. Aire. Aide! Aire, si no, Bien, vamos. Amarterditik Mutrikuarra. Aire. Solo. Tranquille! Ongi aurreratu da Baske. Aire. Allez, répare, je suis. Sale! Oh! Urrutia. Aire. Egitxetik. Shit. Aire. Konpagoran ongi. Baske errebesez. Mantzi. Aide! Voy, si no voy. Ven a hablar. Yo. Voy. Sí. Solo. Hormabikoa. Sartu. Eta atzera. Ez da orain ere
nahi bezain eroso iritsi, bestela zerbait gehiago egitekoa zuen nik uste, tanto izatekoa ere ez zait iruditu, hemen txeguzue. Oso hankarinak ditu Ladutxek eta errazago iritsi eta erosoago errematatzeko moduan izango zela ematen zuen, gero hemen duzue hartzekoa zuen. Bai, apur bat anguluen erundau, apur bat gastu indau apur bat hori peloti Tomaseri, baina bai, izan dozune, Ladutx bere buru trabaute modun ikusiako hor pare bat hormabikuetan. Berez oso hankarina da, eta fisikoki oso mutil indartsua da, baina urduritasunak ere lotzen ditu askotan hankak, eta izan daiteke horrena. Gainera etorri zaio Urrutia. Hormabikoa bien tartera, eta tanto. Bai, ez da jun hori botatera, guzti zabaltzera junda, ez da ondo bota, eta horra itxik. Darkamen eskatu dio. Darkamen eskatu. Nahi baino hobeto egiten zaio. Allez, moi, faut que je fasse effort quand même du revers pour l'instant. Ouais, un peu. Pero esan dozune, bai horrek, mugimentuen partelen ezagune, bai 3 aste pasau da bizela parti hori jogatu barik, eta horrek eragin itxen dago, norbere lekuen, norbere errimu etopetie, pur batek saia izaten da. À deux. À toi. Allez. Boy. Luze. Aire! Mojino! Mira! Sartzea erabaki du Getariarrak. Allez, Ludo, réveille-toi, putain, allez! Ça va bien. Allez. Ez du saskian errenditu, 5-2. Ona txerrepika. Allez, encore Thomas, allez, plus Erraza ez zuen. Ez, oso ondo errebate duteko, oso ondo erreboteten da Tomasek hor errebezi postura oso dotorien, eta zuzen pelotie botaten hor barrutik barrure errebotie, eskerparetik angulurik hartu barik oso zaie da, eta horrek erakusten dago errebote oso ona dukela Tomasek bai. Luze egia, 7tik ez ezik, 8tik ere atzerago joan zaio. À deux. Hori ere luzea, baina balekoa. Bai, gaurkuen zaitxua alda ibili, sakien, Ladutx ez da esan duzu modun ez, aritzen modoko arriskutsu hor aurrien, sakera sartzaile eta apur bat sakie asegura un bidau, asko arriskau bari. Aire! Aire! Mantzi! Aire, Timo, aire! Bai! Eta ezin, aire, agindu dio. Tengo que ir, bajatu, mira. Urrutiak, gero barkamena eskatu dio, ez zuen hiri guztekoa. La muerta atento, Bai, apur bat, narraru egin dugu horre pelotie usteot, eta lekuz kanpo atrapo dugu. Hemen txugu zuen. Ezkenengo momentuen, T'as raison, c'est à toi. T'as raison. zabaldu inda. D'ailleurs. 3-5. Ah, Timo, c'est ma faute. 102 pilotaka da. Baja un poco, va. Aire! Ezker Orman erki jarritako pilota, Mantzik ezin, 6-3. Segi da pixka bat falta dute urdinek. Bai, pur bat partiduen sartu hau ikusten di Tomas eta Baske hasiera honetan. Venga, concentré. Encore. Hau ere oso luzea. Encore, bien. Pasa. Bai, horra pur bat pentsa bidau, ez dauke ezin da usaki eskure batera, baina ez da pixkat pentsa bidau buruaz, eta
eta topau bere neurrixe, igule abiadura asko eta bierrin abiaduraz, proba zabaitxua eta zan dugun zakia seguratzera. Aire! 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 Aire eutxi. Mantzik, pasa gainera. Zazpitik errebotea. Urrutiak, azte pilota sartu duen. Eta leku txarrera joan zaio. Baskeri, punpalaster heltzeko berandu xamartzen. 4-6. Eta hori esan dio orain Mantzik, eta gutxi. Ea, segida pixka bat hartzen dugun. Bai, hor, pare bat tanto jarraixen itxe lortzen badabe, tanto biredaz, ustabe partiden sartuko dit, eta errezado jarri pakuen. Muy bien, Barruan. Hans! Aire! Thibaut, voy. Yeah. Aire! Antes! Koiko txapara bete-betean. Espera, vamos, vamos. Mantzik galdu duen bigarren pilota. Je suis encore au 10, mais il lève bien sa pote du coup. Faut que je recule un peu pour rentrer à la volée. Dominatzen jartzera saiatu da, C'est bien, ça reste réglé. bazkatzien sartzera eta frontize aprobetxau bierra egoten da, gatezbe frontoia handi honetan da pelota motelaz, baina lartxu aprobetxau dugu eta goiko txapara. Allez! Amelio! Aire! Aire! Lo que quieres! Ondo Mikel Tranquille Thibaut! Eitxi. Onduzte ordea. Orain komeriak eutxi. Aide! Urrutia. Mira, Ludo. Goztu. Ezker Orman sartu gabe. Ponte. Ondo Baske. Dino. Thomas! Allez, voy! Entra, solo. Unpagoran. Thibaut! Ondo. T'as la place! Getariarra. Aire. Hans. Aire. Voy. Venga. Allez! Voy! Pareil! Lâche. Barrura indarrean. Venga, sigue, sigue. Unpagoran. Ondo Mikel. Voy! Pareil! Tú. Mira, Hans. Hor da Sigue, boteriku vamos. barra. Zortzitik atzera errebesez eta tanto. Asko arrotu gabe. Ezker Orman sartu du, Urrutia oso behartuta sartu da hor, 5 eta 7. Seguimos hasta este. Arriba. Venga. Efe. Efe. La misma. La misma. Ze pilota atera zalantzan Maintenant, orain. Xaviv! Pilota berbera. Bai, lehen moteltxu hauaz egon di jokatzen. Eta oin aldatzi erabaki dabe eta bestien aurkarixen pelotiatara apur bat bizitxu hau edana. Mira, Ludo, Kontuz, Konturuz. Voy. Bien, Abraham. Sigue. Azera. Thibaut! Labur geratu zaio, eraman alere ladu, sartzekoa du. Eta ozta, baina gainditu du. Pitxakaren bila joateko pilota aproposa zuen. Eta ez du askori garrotu, baina alere nahikoa izan da. Hemen bila joateak asko balio zuen, sartzeak gero noski. Hor duzu, ja, 3 kuadroan Vamos, Juanse. harrapatu du pilota, ja, bitik jaurti. Allez Thibaut! Eta lortu du helburua. Allez Thomas, c'est cherche Aide! Thomas! Partida berdintzeko aukera Urdinek.
Ponte. Aire. Sale. Aire. Atua. Erki. Aire. Saxaide. Hoy. Háblame. Sale. Urrutira. Más, venga. Dentro. Oso ondo punpagoran errebesez baske. Jelmantz, lasai. Sale. Aire. Goiko txapara bete-betean. Bi baditu. Eskuinez goiko txapara joak. Galdu dituen biak. Lehenbiziko tantokoa eta hau. Atos jaun Andreo, gados! Hiru tantoren aldearekin ibili dira. Birritan, hiru aldiz ere bai. 5 eta 2, 6 eta 3 eta 7 eta 4 aurretik izan dira. Moreak harrapatu dituzte. Ea lehen jokoko eten aldira ze bikote heltzen den aurretik. Ondo kendua. Aire. Solo. Jetzbo. Gaiztoa zen, baina ongi eutxia. Sino. Sale. Altura. Ludovic. Urrutia gatzera. Bien. Sale. Ormabikoa. Kanpoan. Aurkaria guztekabean harrapatu ditu. Baina txistu jo dute epaileek. Kanpoan izan dela adierazi dute. Hementxe dugu, aneren gana jo aurretik ikus dezagun pilota horren botea. Kanpoan izango zen bai. Ane. Tania Mayorgarekin gaude, beraz, puntista mexikarra da. Tania Gabón, buenas noches. Hola, buenas noches. Puntista mexicana que juega aquí en Euskal Herria. Sí, estoy jugando aquí en Berriozar High Alive. ¿Cómo te adentraste en este deporte? Bueno, pues siempre me han gustado mucho los deportes y yo jugaba tenis, así que uno de mis entrenadores me invitó a probar y me encantó y me quedé. ¿Y cómo es que juegas ahora el Campeonato de Navarra? Lo acabas de ganar en las dos modalidades, en la individual y en el pareja. Sí, bueno, pues vine a estudiar a Pamplona y de ahí pues me uní a jugar al club de Berriozar y pues poco a poco me unieron con una niña que se llama Irati de Tolosa y nos inscribieron a algunos torneos y pues yo encantada. Entonces jugamos primero el de parejas y luego el individual, que la final fue el domingo. ¿Qué te está pareciendo el partido? Pues muy bien. Me gusta que están jugando muchos, unos de Francia y unos de España y pues muy emocionante. Tania, ¿te gustaría jugar algún día aquí en el frontón de Guernica? Ah, sí, me encantaría, es un frontón histórico, entonces ganas no faltan. Pues ojalá te veamos algún día jugar aquí. Eskerrik asko, Tania. Muchas gracias. Tania Mayorga. Mexikarra eta zestalaria. Eta zergatik ez, egunen batean ametsa betetzeko aukera izan. Hor dituzu orain arte ikusi dugunaren laburpen gisa. Zenbait pilotaka da, erremate. Hemen ez da behar bezain airos iritsi. Ladutxe hor heldu da, eta azkenean tantoa berak bukatu gainera. Eta azken lautantoak segidan egin dituzte urdine. Gorri esker, aurretik dira, sakea, Ludovic Ladutxek. Bai, horre nik uste gauzabi pasau dizela alderdi batetik pelota aldaketa eta gero horre tanto errekadatxu egin dabe. Eta gero be bai, azmaten partidu aurrera junala, partiduen sartzen jundi, agian denpora tarte hori uki dabena azkeneko partidutik baia aurrera eroati lortu dabe, eta ja asko be arriskutzu dabe, eta ja partiduen eguneko nien sartute. Sartu da Ludo, barrura zuen gainatu. Baske, Mamsi, pilota zaila sartu, pasa.
Ongi eskatua, bederatzi terditik, Gerrebesez, luze. Amillo! Aire! Bajo! Erki Mikel, ondo ikusten du. Bai, oso ondo. Sale! Gainera itxen da ben, gauza daukena da, peloti oso errez atzeratzen dau. Postura erabiliz batez be, eta horrek ere itxetza. Adibidez, bazke beraban nerbixuaz jokatzen da, pelotari beti zen da, fisikoki beran indergitxe erabiltzi eta erosua egitxe. Ez da kolpez beste zenbaiten mailakoa, baina arrotzearen poderioz hemen ere, Gernikako jaialai exigente eta gogor honetan ere heldu egiten da. Bai. Vamos, uno más, venga! Eta bederatzi eta zazpi aurreratu dira. Gogoratu partida irabazi beharrekoa dutela. Moreek finalerdietako lehen norgehiagokan 2 eta huts galdu zuten eta. Urrutia, saietxetik atzera, oso ongi jarrita berriz ere. Mantzi. Aire! Voy! Aire! Ya, sale! Aire! Errebotea, Mikelek. Aire! Lasai, dentro! Bikain. Eta txula. Bikain benetan, Bai. Bikain benetan. Oso zentratuta ikusten dut. Beti ongi kokatuta. Pilota zailak sartu eta orain ere begira. Bikain benetan. 10 eta 7 eta olatu ederra harrapatu dute orain honetan. 7 eta 4 atzetik joan dira. Eta 6 tanto segidan. Bai, eta 3 tantoko abantaiatxu hartu dabe. Momentu asko beho biendaz aurkarixe baino. Eta amargarretatutik aurra, abantaia honek oso arreskutzuek izaten die aurkarixantzako. Dale! Voy! Dentro! Barruran Ludok, hor da baske. Ormadikoa, eta lortu du helburua. Jokaldia bera ez da ikaragarria izan, baina barruran zikoala harrapatu du, engainatu egin du. Venga, está bien. Ormadikoz egindakoa. Baska! Bai, bazke eraso da, etorri da, ikusiotza ja 3. Ipar eta lausteot. Kasu honetan ondo botata, oso engaino indau guztiz aurkarixe. Sake rematean, heldu egin da Urrutia, sartu ez! Ez tira bat ere errazak izaten horiek. Ahora no arriesgamos, ahora seguimos, venga, va. Eskura xamar etorri zaio, baina abiadura zeraman, pilota itzulka joaten da hor, eta sartzea beti izaten da zaila. Bai. Agian, igule lagaizen botzan mantziri, ozen eskatuzkero mantzik, dalaga hori, ez da erreza horre bizkorzo izen horre gauza pasetia, baina erreza eukiko mantzi, baina dena den beste hainbaten aurkatanto izango zen Ormadiko hori, Urrutiak orain ere, nolako hankak erakutsi dituen. Erreboteatu, goxo, zoragarria izan da tanto. Eta ari da gauza politak egiten dugu ere. Oso dotorea. Si sale mucho, parece izquierda que coja de revés. Getariarraren ñakoa ezin egokiago egina. Venga, Onatx. Jak. Zeinen dotore.
Venga, Ludo, mucho va, ¿eh? Allez, cherche Aile, la vive. Itantorren aldea berriz ere. Seguimos. Hans, voy, Aile. Aile, Aile! Erreboteko zulotik. Hans! Aile! Idartarra. Eta ze pilota galdu duen orain Ludo. Erdikoa. Inolako misteriori gabea. Bai. Zonbia egin du. Serio. Bai, esatera junaz, nahiko oso Ludo txondo ikustotela, ez da bela pelotari galdu, Todo al fondo. baina kasu honetan Bai, oso orain arte aleri galdu gabe. Ari izan da, pilota garbia. Erdikoa. 10-11. Aitz, bon, nera. Eta Iñaki Osuma, Leon, nera. Koetxea askeri laguntzen. Adiós. Askia Aitz, bon. Allez, Allez, on est là, Osuma. babestu beharra dauka. on est à égalité. Ouais, c'est ça. Allez. Azelari lapurtarrak. On essaye de mettre un peu plus de poids dans le bai, kasu honetan barruko partetik jartzen badabile teipe esaten dugun zel hori, nahiko sumitze alkarreaz apurtu dizelako da, dana batera, eta orduen kanpotik ipinitxe bakarrik ez da nik izeten barrutipe jarri bierzetezu bestelan pur bate pelotien labaentzeko eta arazuek egoten di. Allez. Sake derra. Aile. Ciao. Palaster bikain urrutia. Bien, bien. Háblame. ¡Voy! Levanta. Urrutiaren aukera. Moztu. Ez du helbururik lortu. Eta azkenean tantoa Urdin. Aukera garbia izan du Urrutiak. Ez du bukatzen asmatu. Te digo. Eta gero errebotean zailtasunak. Ya, Ludo, vamos, tanto a tanto. 12-10. Venga. Hor duzue. Esteban, ¿sí? Venga, esta va. Bien. Bien, Thomas, bien, allez. Ludo. Erki kendua. Ahí te va. Voy. Aire, aire, aire. Epa! ¿Qué tal, Mansi? Hostia. Ez du ezak. Justo hartu dugunok. Venga, va, Muy bien. Kaskoen jotzaka eskorrak. Gas. Hostia, seguro. Justo hartu dugu hotxak berak ere. Tranquilo, Mansi, ¿eh? Eira. Perdón, mía, va. Tranquilo si quieres, ¿eh? Tranquilo si quieres. Ja, kaskoa ere jo izango du, ez? Lepoan, Hotxagatik. bai, bia batera do. Baina usto lehenengo lepuen jodabela eta gero kaskuen. Baina ondo dugu. Eskapagatxoa Libre, egin du. libre. Aide. Aire. Putain. Aile, Aile. Doce. Hans. Aire. Tanto garrantzitsua. Voy. No. Atzera Pik. Ladutxek. Voy. Allez. C'est pas fort. Eskatu egin dio atzelariak. Allez. Sartzekoa zuen. Esan nahi dut txaskian sartzeko. Zailtasun hon. Bueno, Bien. orain errepikapena ikusita. Ez zaiten argi iruditu. Bai, apur bat horre salto egin de, ez, horreka galduten mogun apur bat. Baina, bueno, ez da, bai, sartzera, horren aldine pelota zaiak sartetxu Ludovicek. Atos jaun Andre Hogado, Samabina berdin. Aide. Aide. Lehengoan Erkiaga eta Ibarluzearen aurka 12 eta 10 aurretik joan ziren.
Venga, Ludo, Urrutia eta Baske gero galdu egin zuten, gaur 12 eta 10 atzetik joan dira, 12 berdintzea lortu dute, berriz ere aurretik dira Ladutxe eta Mantzi. Urrutiak galdutako bigarren pilota. ¡Aire! Aurreratu egin da Urrutia. Eta Ormabikoa kanora handiarekin jaurtia. Indarrean. Eta Zabaleko arrastoa ederkin aurtuta. Bai, horre dotore jonda pelotian bile. Eta abiadura aprobetxauaz, ziztu bizixen bota dago Ormabikoa. Ez dago alderik aurrilarien datuetan, Ladutxek 5 egin eta 1 galdu, Urrutiak 6 egin eta 2 galdu, eta atzelarienetan ere ez. Mantzik 3 egin eta 2 galdu, Baskek 4 egin eta 3 galdu. Pare-parean dira. Eta sekulako garrantzia dute. Ondorengo Bizkairu tantoek. Ederki! Zubira ikaina benetan, eta zer ari den? Zerbait eskatzen? Bai. Zakite. Berrikus dezaten eskatzen ari da Baske. Nik izerra rarorik ikusi, baina. Zuzenean, ez diot erreparatu, ea... Botetxoa egin du, baina etzait iruditzen, baina tira hori... Antxon Alberdik... Bai, errepikapenien ikusten da moduen, Ladutxeri boti emondotzea, así que tantue Urrutia eta Baskentzat. Bueno, Antxon Alberdiren aburuz osorik irten da pilota hori, eta horrek esan nahi du 14 eta 13 aurretik direla Moreak, eta zenbat balio duen honek. Zuk irudipen zenuen, Igon? Boti emondotza, baina neupe guztiz urten daben oso... Bai, ez da errez esateko izen egiz esan. Ladutxek, bien tartera bikain abiadurarekin, 14! Oso ondo, Ladutx. Ez zaio besorik moztu. Batzuetan hori gertatzen da hor presioarekin eta erremateko garaian. Baina ez zaio besorik uzkurtu. Eta 14 dira. Estu hemen gauzak. Dotorea erremate hau, Biak saiatu dira, ezin izan dute zer egin. Ikus dezagun joko honetako azken 15. Urrutia sartu eginda txokora eta tanto. Lasterkaldi galanta egin du Ladutxek. Ez da heldu Mantzi ere hortzi joan, ez batak eta ez besteak. Beno, bi erremate polit izan ditugu. Joko honi bukaera emateko. Eta Urrutiari ere etzaio besorik uzkurtu, Ez. Toma, ha sido un primer set muy reñido con un final muy disputado. Sí, por el momento no es un buen primer set, porque hacemos muchos fallos y creo que por el falto de tanto aquí tengo, no sé cómo decir, un poquito de corrones, como se dice en español. Y eso ahora, por el segundo set, vamos a hacer menos palos si queremos ganar. Sorte on, Toma. Gracias. Tomas Urrutia. Galdutako asko ere ez dira, geri datuetan. Eroso ez da ibili, esan digunez, baina
Ez da txarra izan lehen da biziko joko hau, emozio ere gainezka eta... Bai, nik izango neban, lau pelotara itxeko oso zerixo jokatu da bela. Ondo, pilotak itxi galduaz eta erabaki txarrak gitxi hartuaz. Urrutiak 2800 eta 80 metro egin ditu. Zazpi egindako, ordu zuen ondik. Bat oso aurrean harrapatua. Bi paretaz egindakoak izan dira bi. Noztuta beste bi. Eta errebotean egindako bi tanto ere bai. Galduak bi. Eta Ludovic Ladutxek 6 egindako eta bi galdutako berak erabakitako tantoetan 175 aldekoak. Berak erabakitako 8 tantoetan. Baskek berriz 4 egin eta 3 galdu. Eta Mantzik egindakoak 3 izan ditu, galdutakoak 2. Eta joko estuaren ondoren ea nola erreakzionatzen duten Ladutxek eta Mantzik. 5 eta 2 atzetik joan dira, 6 eta 3, 7 eta 4, harrapatu dute txampa ederra, 10 eta 7 aurreratu, 12 eta 11 ere bai, gero 12, 13, 14, eta azken errematea Urrutiarena. Lekeitioko zesta eskolako gaztetxoak ari dira kantxan jokatzen. Eta berehala itzuliko dira gaurko partidako 4 pilotariak. Eta datorren astekoa ere dotorea izango da ba, Ibon? Bai, nik uste tamendik aurrako dana partido gogorrak eta darra daukegu zela. Azken baten ligaskan galtzeko zer gitxi daukezu, aukera gitxi, eta datorren asteku topera jogatuko dan partidu da, eta gozatuko edarto. Erkiaga eta Ibarluzea izango ditugu datorren asteleenean Urreistiren eta Gorkaren aurka. Horbe ikusiko gu, bigarren horiek, denporatxu edi euren azkenengo partidu jokatu bela, eta aia horrepe ez totzen apur bat eragintzu. Lekeitiar gazteak, irribarretxu. Ahora atento, vamos. Eta sakea Ladutxek aterako du. Vamos. Lehengo astean bi jokoak bikote perberak irabaziarren alde txikiaz irabaziak izan ziren, 15 eta 12 eta 15 eta 13. Gaurko lehen bizikoa are estuagoa izan da. Joko bat eta huts aurretik dira beraz. Moreak ea zer gertatzen den bigarrenean. Aire, oi. Ez! Libre, libre. Ara. Pasa ara, Manzo, pasa ara, vamos. Jausi egin zaio. Hai. Mantziri, modu xeleberrean. Jausi ere. Aviva. Aviva. Onatx. Bai, ja barronuk. Saskimuturretik egin dio. Bai. Bat eta huts. Mantzi galdu duen 3. pilota. Atzera. Ladutxek. Voy! Entro! Erra, errebote.
Oso aurrean botea eginerazi, eta gainera ezker horman sartu. Pana! Bai, horixe, eskati jotza, bere atzelari xai, guzteteak onerre botie, eta erakutzi dau, Boti erainaraziz, gurutzatute oso pelota gatxauki dago hor, baskek. Bien, Thibaut, allez. Erki gurutzatua. Aire. Centro libre. Aire. Oh, lève, tiens. Hans. Hoi. Hostia. Alta. Aire. Eta ustabe peloti aldatu dabe, Ato. eta dutxoketan mantzik, motel hau. Atzera, ez du, gainditu. Aire. Mantzi. Onbiako, pelota honeri. Bai. Hans. Aire. Eman egin behar zaio, bai. Hori ongi arrotua izan da, baina lere 12an geratu da. Hoi. Joder. Bien. Hoi. Atzelariek daramate, tanto honen zama. Aile, Thibaut, aile. Airez baske. Aire. Hoi. Sigi. Bien, Mans. Voy. Bien, Thibaut. Balaster Erki. Hans. Aire. Hoi. Bien, hablar. Sigi. Aile. Allez, faut se battre. Hans. Sino. Ciao. Aire, bai. Barruan zela iruditurik sartu egin da Urrutia. Eta zer nolako jokaldia egin duen. Ikusgarria, etzen batere erraza sartzeko ere. Ez? Batetik barruan izango da, ez da zalantza horrek berak ere Je pense qu'on est bien, faut juste qu'on... ez ditu gauzak errazten. Après, les rebotes. La chatte, il tape bien. Ongi heldu, Allez. ederki sartu eta hobeto bukatu. Bikaina. Bai, gainera... Zaginak baditu 3. Bai, gainera ondo zabaldure intza, pelota barri izen da, eta espaban ondo zabaldure ingo, ladutxe heldu ingo zen, baina fenomeno zabaldu dugu. Vamos. Aire. Là, ça y est, en plusieurs. Aire. Ponte. Voy. Sale. Dentro. No. Hans. Thomas, Thomas, vigilant. À toi. Pasatutako pilota, No. Là, Thomas, bien. baina eraman. Sale. Hori barruan alda, ez. Goian izan da, Anne Muruamendiaraz norduzu ondoan. Hostia. Antxon Telleria daukagu gurekin, Antxon gaztea entzuten dugunok, badakigu denboraldi honetan sagardotegiak direla eta bete-beteta daukazula agenda, baina Gernikara ere gerturatu zara. Sagardotegitarago bezalaxe, frontoira atortzeko ere, tartea beti atertze guane, zalantzari gabe. Ez da plantxerra ez da? Oso ona, eta baloratu berriz ere kantxetara buelta egiteak mereziote duen, momentuz ikusita ze maila dagoen, hemen armailetatik hobeto, zan. Telleria anaiak osa dezakezu bikote? Hauen kontra beharko dugu beste norbaitekin nahaztu, Anaiak anaien kontra, ze bestela ez dago zer eginik hemen, Antxon bezelan batzuetan ere bazabiltza, bakarrizketetan, estandapetan, ze proiektu darabilkizu eskuartean? Bai, ez zen asmoa, promoa egitera tortzea, baina bideo batez, bai nini ikusizunarekin abil, eta esate dute, ez da, Gernikan frontoira tortzeko sarrerarik bat ere ez dagoela, ez aterako larumatean dagoa emanaldia Amurrion, horrako sarrera badago, aprobetxatuta, erosi. Nahi duenak hortxe dauka gonbidapena. Amurrion larumatean, eskerrik asko Antxon gurekin izatearrek. Eskerrik asko, Ane. Antxon Telleria. Tolosako zestalaria. Bi anaia garituak eta eskuin bor
Bortitzaren jabe gainera. Felix ez geroztik ez da alakorik izan. Beno ba, beste Ormabiko dotore bat. Urrutiak 4-1. Venga. Erra. Balantz baja, venga. Eta, hiru tantoko abantaia. Mantzita Ladutx. Hilak jarribiko dabe. Zeta gaurera. Negara batera. Goiko arlauzan izan da pilota hori. Leku txarrera patiatu egin zaio. Urrutieri suertez egindako tantoa 5-1. Lehen da biziko jokoan 5-2 aurretik joan dira. Laurenik ez dute izan, orain bai lau tantoren aldea. 10 egindako orotara. Azkenengo hau suertez, baina 10 egindako Urrutiak. ¡Sale! ¡Chino! ¡Sale! ¡Simón! ¡Dentro! Barrura. Bueno, ba... Oraingoan suerte pixka batekin, Ladutxek. Bai. Venga, Vamos, tanto. ¿Quieres este? Maukitu esterik ez du egin, baina ze ziztutan joan den pilota hori. Sarera. Ludo, cabeza arriba, vamos, venga, va! Ahí, hauntxe eusten badabe, Mantzik izan da moduen apur bat partidun sartu guztabe, eta kompetitzen hasi, ondiok aukera dana dukiet. Ez du ezertarako balio izan askeren luzatuak. Sakea, Eseus, bederatzira. Bi pasa ditu, bat hasieran. Bigarrena hause. Urrutiak saietxetik pasa eta orain erraz bukatzen ari da. Doni Ondarra. Bai, lehenengoko zetan peloteora eta defentzara ikusi hau geisha, baina bigarren honetan bai ikusi hotzauz erremate geisha. Venga, Lugo, vamos! Vamos a por este, Venga! Sakea, Xelebre atera du. ¡Hablando! ¡Aile, aile! Mantz! ¡Voy! Llega a hablar. Mantzi. Simón, tranquil. Yeah. Palaster, Erki. ¡Aire, aire! Baske. Lleva. Ladutxe, errebotea. Bene. Eta kontuz. Allez, Mantz! Errebotea indartsua izan da. Eta ez dio, espero bezalako jagia egin. Baskeri. Ez, gaiki handi xeitxa jonda, pentsa dugu. Piko ingo bala pelotiek eta boti emoz, baina... Está claro que tenemos que trabajar mucho, Venga. Seguimos, Xixarpei de guako. Bai. Susto hartu du hor. Errebotea ederra, Bai. Zabalerantz joan eta indarre mandion. Nola sortu duen hor, indarra bere burua lurrera botata. Ponte. Voy, sale. Thibaut, Dentro. tranquil. Mucho, Ludo. Eta beste errebotea eder bat. Ladutxek eta lehenbiziko jokoaren antzpuska bat badu honek. Bai. Emaitzaren gora berei daokienez. Ahí.
Han 7 eta 4koaren ondoren etorri da Urdinen erreakzioa, hemen 5 eta 1 eta 6 eta 2 atzetik joan dira, orain 2 tanto Ladutxek ederki eginak. ¡Aire! ¡Sale! ¡Dentro! Arrura. Dime. ¡Aire! ¡Si no! ¡Dentro! Barruan Urrutia. ¡Sale! Rebote luzea. Eskuinez. Pumpa Rondo Baske. Aurrean botea ginerazi. Pumpa gora Longi. Mikel Mantzisidor. ¡Aire! Sartu Mikelek. ¡Voy! ¡Sale! ¡Ábrete! Ezin labur samar geratu zaio. 7 eta 4. Lehen da biziko jokoan ere 7 eta 4 aurretik izan dira Moreak. Bigarren honetan ere bai. Urruti samar geratu zaio. Ez da Por bat, luzetu da aldaben geixen eta aldaben modun pelotie geratzen ez. Eta Ladutxek eskatu aldu berrikuspena. Iruditu zaitan zuzenean keinu bat egin ote duen. Bai, egin da, bai. Eta jokatzen jarraitu du. Ondo egina. Bien, Thomas, bien. Un de millón. Pumpa de millón. Berrikuste zaten eskatu du nun bai, baina ez da. Pregunta pumpa de él, pero... Al 9 aquí. Aquí no hay. Que no. Hor A chaque fois la bonne... Hor bintzat hemen. Baskek berak ere begiratu dio, Bai. Eta horrek berak ere ematen du, arrastoren bat. Baina hor bintzat gorputzak ez zuen usten ikusten. Ea hemen... Allez, Thomas, celui-là. Bai, ez da boterik egon, hazik tantu egontzat emoten da. Nik ere ez dut ikusten. Kaso honetan ez da... Nik ere ez dut ikusten. Ez kamara honetan, ez bestien... Hiru angelutatik harrapatu dugu eta... Solo, Thibaut, solo! Bakar batean ere zen boterik ikusten. Hemen saietxetik atzera Ladutxek. Hay que creer, Manse. Hay que creer. Eta bosgarren tantoa Urdinentzat. Onatx. Garraundian. Pilota horren jagiak buruz gain pasatu du. Baske eta Urrutia abiatu ere ez da egin horrengo. ¡Solo! ¡No! Mantzi. Aire, txula! Zio ezer asko egin. Baina Urrutiak berak ere. Kanpora 6 eta 7. Seguimos tanto juntos, vamos, Ludo. Jokoa berdintzeko aukera Urdinek. Créetelo, Venga. Allez, Thomas, celui-là. Pas comme tout à l'heure, celui-là. Oso desbideratua. Bai, ez da, horrera baki bape desego pixartu daue Tomasek. Gainera oso goixen eskerparetien, bez oso goixen gora bota dau eta ez da erremata nahi zen. ¡Aire! ¡Arriba! Ondo Mantzi. Aire. Urrutia. ¡Sale más! ¡Ábrete! Venga, lleva. Voy. Urrutiak pasatzen utzi dio eta Baskeri pasa egin zaio. Ez du asmatu pilota hori saskian errenditzen bidarteko atzelaria.
Azpina, ados jaun Andreo Gados. Esan dozu, lehenengoko zetan. Idoi ia berbera darama. Bai. Zazpi eta lau. Morea gaurretik, Zazpina. Ludovic Laluch. ¡La plaz! Luze, baina barruan. Aire, mírale. Aire, voy! Eta aurretik dira, bigarren jokoko etenaldian, tanto batez aurretik. Laluch eta Mantzi. Vamos, seguimos así, venga, va. Ondo estu izen da, eta biharren abe ordoie. Nik lehenengotik dukidot, Mantzik eta manejauko daula, baina ezelik esan. Sigur ondo inoek ezelik esan, ze oso parezat doie, eta indarrak bardin zamar dauz. Así que ikusiko dugu, a ver ze pasetan dan. Mila esker gurekin izatearen bikote, segi gozatzen. Vale, eskerrik asko, Eskerrik asko Javier eta Hortzi. Eta bai, azken hilabete honetan zer nolako sentipen eta bizipen zurrunbiloa gaztearen zat. Bai. Hemen Urrutiaren lesioatik egin zuen debuta eta oso itxura ona eman gainera. Eta gero berriatuan jokatzeko aukera eman diote, Erkiagarekin jokatzekoa, irabazi, eta, Altazabal Argoitia da, eta amaren aitaren deiturarekin diardu, eta aitonak esan du, Lleva, dentro. gaitezen harinegi joan, oraindik hasi besterik ez da egin, baina oso itxura polita du, mutiko. Beno, txitsak dotorea, eta Ladutxeren amorrazioa. Zan dozu deituren kontu ez da, justo anedotatxu bat da, justo Javierre jokatze ban Ameriketan Javierregaz. Eta bere anaia gaztie, Isaac pelotarixe, eta Ameriketa jusanien esatzen zuri izen bat jarri bihurtu pelotako izen bat, eta zeo zer erreza jarri bihurtu, eta anaiari jarri hotzen Javier bigarrena. Zer nola ezak. Eta liburu bat idaz daiteke, pilotarien izengoitiekin
gertatu diren gauzekin itxikeria harrigarriak badaude. Bai. Hango intendenteak eman behar zuen, edo enpresariak eman behar zuen baimena, eta batzuetan, deitura horrekin bat badiagu, eta beste deitura batekin, eta batek elorrio, eta rio bukatzen da, eta rio izenarekin. Eta horrelako, bueno, askotan grazia hundirik ere zieten egingo, baina onartu egin behar. Bueno, orain elkarri aukerak ematen ari dira. Bai. Eta alterik ezin, atera batak besteari. Bai, baina utz partiduko utz geixena kontxe gagoz ikusten, bai. Eta goiko handia bera ere, osa goiko etxea da. Bai. Baina beste osaren bat bazela, eta goiko etxea izenez ezagutu izan dugu. Eta horrexegatik izan zen, beste bat, bazegoelako. Bai, alboko errepikapenetik ikusten da moduen, pelotiek ez da ustaizetatik kanpora urten, hasi que tantu ontzat emoten da. Bueno, hortxe duzue, hau oso errepikapen argigarria da, eta guztiz bat nator, Aintzionek esan duenarekin, hor jagitxo bat egin dio, baina inola ere ez du gain ditu. Uztaia beraz ontzat ematekoa zen. Hau ere, bederatzira joan zaio Ludoviki. Hirugarren pasadu, bi ditu urrutiak. Dudako pasarik ez dute egin, Bederatzira ateratakoak, zortzira eta bederatzira ateratakoak izan dira. Bier errezeukikoa, no rantxonek eskatu eskero. Getariarraren sakea. Ongi kendua. Aire! Abiadura eman dio Baskek, sartzekoa zuen alere. Eta Amarna, orain ez egon Korxamar denak ere. Hola da honetan. Bai, ontsa esan dugu, utztek eixenak ontsa gauz ikusten. Lehenko zetien oso utz bitxik ikusigu, ongo zetien be holan jundie, baina batzuk egon die. Luzegia, hirugarren pasa urrutiak ere. ¿Cuántos? Míralo, Donibane Garaziko aurrelariaren sakea. Erdira. Irrizta. Ongi urrutia. Garrura. Beste aukera bat. Ormadikoa goxo, doktore. Ilaio bateak balio zuen. Ikaragarri. Hartzea lortu du. Mucho. Arrisku kontrolatuarekin. Ongi bukatua. Horri izan du Ladutxek aukera. Bai. Bipareta zeginak, bost baditu urrutiak. Alerik ez oraindik Ladutxek. Vamos! Oso labur baina balekoa. ¡Sale! ¡Mucho! ¡Hans! ¡Voy! ¡Sale! ¡Dos! ¡Salutado! ¡Aire! ¡Si no! ¡Sale! ¡Suelta! Atzean geratu da Baske. ¡Aire! Ladutxek atzera. ¡Voy! Urrutiak eskatu arren Pulpalaster dotore asko sartu da. ¡Voy! Baske eskuinez orain. Jarrita dago. Mantzi baina honek ere pilotak ardia galdu du. 12 eta 10.
Gogoratu lehen da biziko jokoa Urdinek. Moreek irabazi dutela, 15 eta 14, Urrutiak eta Paske galegia. Allez Thomas, un de plus, un de plus. Sakea ederki aterata. Bajo, bajo. Aire. Sale mucho. Arro, gora. 11 eta 12. Persia. Nueva, no. Para resaque. Frontize jodau eta ziztu bizixen. Cabeza, Mantze. Vamos. Zandotza Venga, mantzik aldatzeko, baina Sakiaz duda daukezela zatza. Bai, Barretxa esan dio Mutrikuarrak, baina jakina Sakea ateratzeko zailagoa da eta venga, Mantze. Venga, Ludo. ¿Qué crees? konzentratuta Ludovic Laduz. Sakea. Mantz. Aire. Thibaut. Los 12. Allez Thibaut. Mantz. Aire encore. Sigui. Sale. Voy. Erori egin zaio Paskeri, erreboteatu, Laduz. Atzera, luze xamar. Eraman Urrutiak bukatzekoa du, Ludo. Goxo, zeinen ongi. Venga, hostia. Zeinen ongi. Amabina. Ados, jaun Andreo Gados. Pero final erdietan gauzak estu joko guztietan, Bengoan 12 eta 10. Eta azkenean 15 eta 12 irabazi Erkiagak. Eta Ibarluzeak bigarren jokoa 15 eta 13 irabazi zuten. Gaur lehenbizikoan 15 eta 14 eta hemen ere pare-parean dira. Allez Thomas, Sasaye. Ondo, izan Ladutx gaur, ondo ikustote aurrien, pelotian bile juten. Lehendabiziko partidatik ikusten da bilakaera ederra izan da. Orduan gutxiegi sartu zen, arriskura oso gutxi menturatu zen, eta baina gerora ikusten da beste grina batekin etortzen dela, eta eginak 13 dituzte. Bai. Aurrelariek. Bien hablar. Aire Thibaut. Bien hablar. Segui. Thibaut. Mucho, Mantz, mucho. Segui eta Pasterrari itxatxita jarri gainera pilota. 13 eta 12. Horratx. Errebeskada bikaina. Ondo, horre esker paretien. Ondo. Erkiken du hau ere. Hans, aire. Voy. Paske. Aire, si no, sale. Suelta. Barrura. Ez aldu ukitu. Sale. Aire. Urrutia. Bien tartera naita, ordu. Eta tantoa Urdi. Ben hor zalantzatxo bat geratu zaigu. Urrutia pilota ukitu du, ez dago zalantzen txokora jo beharrik, ez dira errazak izaten hori erabakitzen, Ez.
mila errepikapenekin ere. Baina ez dago zalantzen txokora jo beharrik. Hemen duzue. Ez dukitu. Ukitzera joan da, sartzera joan da. Bai, sartzeko asmoa zuen, baina pilotarik ez dukitu errepikapen hau oso argigarria izan da. Baina gero Ladutxek erki bukatua, 14 eta 12 aurretik dira urdinak. Urrutia sartu eginda txokora, hor da Mantzi. Eta Mutrikuarraren errebeskada hau leku txarrera joan zaio. Baskeri bigarren jokoa irabazi dute. Urdinek eta Mutrikuarra gustura izango da. Mikel, gustura bigarren set hau irabazita, set gora beratxo izan da. Bai, azkenan fallo asko indeu, partio seguzan zuzila gora beratxo joa. Azkenan txampa ondo amatxu eta zeta gurtatzen da. Zaien egin duzue, berdin du orain hirugarrenean, kale edo bale? Baina hirugarrena dana matertengo da, eta bostan duta agarrondo jutena suertiak ondarri irazten. Zorteo, Mikel. Eskerrik asko. Izerdi patxetan atzelari Gipuzkoarra aurten aparteko lana egiten ari da. Oso ongi jokatzen. Ordu bete eta laurden partidak 384 pilotaka da. Tantorik piloteatuena lehenbiziko ura izan da. 32 pilotaka da. Geroztik ere ari dira lanean gogotik Ladutxek 5.382 metro egin ditu oraingoz. Egindako tantoak 14. Berak gehien une honetan. Atzean 5 egin ditu. Errebotean beste 3. Errestuan beste 3. Eta galdutakoak ez ditu asko. 3 besterik ez. Urrutiak eginak 13, galduak 6. Mantzik eginak 5, galduak beste 5. Erdi eta erdi. Eta Baskek eginak 6 ditu, galduak 4. Eta dena airean Jaun Andregok. Aurtengo neguko txapelketa honetan emozio handiko partida asko ikusten ari gara. Eta final erdietako biak alaxe doaz. Lehengoan 2 eta huts, baina 2 jokoak oso borrokatuak eta estuak. Hemen 3. joko baten beharra ere izango da. Ea kitarakoan zein nagusitzen den. Ia zein heltzen da, ez? Hobetuen seta huelti emotea lortu dabe Ladutxek eta Mantzik. Lehenengo setan antzera junda, lehenengokuen ez dabe lortu aurrera tatia, bigarrenien bai. Ia bostera gauzak oso motx eta biskor juten di. Ia zein azten han hobetuen, da hori klabi izango da setien, desenpateko setonetan. Sakea, txaparen erabakiz, Urrutia entzat. Eskupilotari dagokionez, datorren ostiralean hasiko da. Eskuzko ezkerparetako bi txapelketetako 10. jardunaldia Azpeitian izango gara. Eta partida nagusian Aka eta Imatz Artolaren eta Mari Ezkorrenaren kontra. Erra benetan. Errebeskada hori kanpora joan da. Onatx. Azker horma jo du. Eta zuzenean kanpora. Arraroa, nahiko zabaletik hartu dau. Eta hortik olako angulu emotie pelotiai, katxa izaten da, baina ez dakit ondo geratu ez da ben edo. Eta kanpora goko. Aide!
Ponte. Chino, sale. Suelta. Chino. Urrutia ez da sartu. Solo, lanza, Bederatzitik indarrean, aurrean botea eginaraziz. Ongi eutxia. Sale. Arro eta gora. Gaur, ezker horman gora joan dako pilotarik izan alda? Bai, ez, bat bai, da errez juten da hemen horra, danak saiatzen die goratzen pelotie, aprobetxetan goi galde honetan zarerik ez daukela eta aprobetxetan hori, eta egiz esan, ez dugu ikusi. Lehenbiziko hause izan dela, aurreko horman txapara joandakoak, goiko txapara joandakoak izan dira, 3-4 bat, errebotean gora joandakoren bat ere bai, baina ezker horman nik uste hause izan dela lehenbizikoa. Bai. Bana. Ludo, vamos. Orain aterako ote dute pilota motela. Ez dakit ba. Ez dut uste. Ez, hau ez da. Pilota berria. Aire. Dale. Dentro. Aire. Urrutia, osongi. Aire. Oni ondarra. Muy bien. Antzi Keutxi. Aire. Mikel. Arura. Hor da Mikel, errebesez. Aire, chico. Voy. Mikel. Voy. Bien a hablar. Venga, seguí. Aire. Desartzeko agindu dio, argi asko. Voy. Seguí. Segi. Ladutxek. Mantziri. Aire. Venga, las hay. Voy. Háblame. Aire. Aire, voy. Mucho. Urrutia. Voy. Aire. Aske. Aire. Seguí. Bat balio duen tantonek eta gora! Bueno, partida osoan ezker horman tantonik ez dela erabaki eta oraintxe bata bestearen atzetik. Bi, Baskeren abata, Mantziren abestea. Peni, peloketak azodarra izen da ondo norabide honazkunda. Baina, azken momentu antxe, goiko parte horretara pasauago. Eta 3. joko honetan, 3 galdutako, 2 Mantzik, 1 Baskek. Aire! Lasai, libre! Ubira nahi zuen. Txumeni, Zazo! Au! Eman dio, baina ezker horma jo duenean, kanpora galdutakoak, 3. joko honetako tanto guztiak. Tentsioa eta emozioa. Bai, nabari da, danape badakizela garrantzitu edan esenpate hau, batez be Urrutia eta Baskerentzako, eta nabari da hori kantxan. Urrutiak galdu duen 7. Erki kendua. Mikel! Aire! Mantzi! Aire! Mikel! Aire! Seguí, Thibaut! Aire! Leku txarrera eta pasa. Zenbat irtengo zen asmatu ezinik. Zalantza hundiekin ikusi dugu Mantzi. Onatx. Eta bien tartera joan da. 3 eta 2. 3. jokoko etenalditxoan dira.
Bien alderdietako ligaskako bigarren partida dute. Moreek, lehen bizikoa bi eta huts galdu zuten, punturik ez zuten bildu, gaur bat bildu dute. Beste bi biltzeko, bi tanto falta zaizkie. Ladutxek eta Mantzik berriz hau dute lehenbiziko norgehiagoka, puntu bat badute, joko bat irabazirik. Eta hau irabaziko balute, alde ederra, aterako liegete gaurko aurkariei. Partida bat gutxiago eta bi puntu gehiago. Bai. Bai, Euxaitxek, igul matematikoak iztakit guztiz kanpuen geratuko zin Urrutia eta Baske, baina... Urreistiren eta Gorkaren aurkakoa lau eta huts, bi eta huts irabazi eta lau puntu bildu ezkero, eta beste maitzek eta lagunduzkero uste dut aukera txoren bat paleukaketela, baina kontu zailak, oso zailak. Txokoan, eta ara, heldu eginda. Heldu eginda, baina ez du saskian, harrapatu. Ladutxek egin duen 15garrena, baina begira, lasterkaldi handia egin behar izan du Urrutiak pilota horretara heltzeko. Horra. Errez heldu da. Erraz heldu da. Iruna! Ladutxen sakea. Osongi kendua. Aire! Aire! Atzera Ludo Urrutia. Aire! Tibo, aire! Tibo Baske. Aire! Venga, quítale. Horrean, Iagi eginarazi, Pumpagoran Ederki. Mucho. Baske. Tibo, voy! Lasai, libre. Mantzik. Aire! Ondo motrikuarra. Aire! Tentsioa, Pompa laster sartu, atzera. Izquierda! Ederki. Mikel. Urrutiak, barrura. Sigi, Ongi, Mikel. Sale! Erreboterako utzi dute Urrutiak, barrura. Ederki, Pumpagoran. Pumpagoran, Baskere. Hau da, tensio hau. Barruan da. Atzera, luze. Eraman Ladutxek. Tibo, zer egin behar dut. Moztu. Ez du asmatu. Ladutxek atzera. Ez du pasa. Zer nolako tensioa. Erki. Urrutiak ezin. Amorrazio handiz jokatutako tantoa izan da. Eta ospatu ere alaxe egin du garrasi batekin. Eta ezkerreskuko ukabila estutuz. 4-3. Hemen, zolia da benetan harin mugitzen da aurrelariak, biak dira oso harinak. Eta zenbat balio izan duen horrek. Lehen da biziko jokoa 15 eta 14 galdu dute. Urdinek bigarrena irabazi 15 eta 12, ea hemen zer gertatzen den. Ladutxen azken sakea izan da. Ez baitu pasarik egin. Hiru pasarekin amaitu du partida. Pumpa ongi Baske. Eta bikaina! Ados jaun Andreo Gados!
launa! Ederra hori, Edarra, Berane, gorpuz danaz eta inder danaz, emotzak atzeak ondanaz, emotza... Aurrean jaki egin erazi, Ladutxek sartzerik ez, eta... Irraragarria benetan. Txaloak dau pilotarientzat, ondo merezitako txaloak, azken tantoaren aurretik. Ikus dezagun, 452 pilotaka da, ordu bete eta 29 minutu, terdi, azken tantoa. Pasa! Laugarrena du. Kopurua agortu gabe bukatuko dute partida bi aurrelariek. Beste txalo zaparrada bat. Tomas Urrutia. Eta barruan. Baske gaiztoa. Eskatu egin dute Adi. Ormabikoa. Barruan eta tantoa Moreentzat, baina Adi berrikustea eskatuko dute. Urdinek nik ala uste. Bai. Hor zuzenean garbi adierazi dute behintzat eta esaostasuna. Eta ea. Bueno, dotorea izan da. Bukaera. Baina ea boterik egin duen. Botea, garbia. Bueno, du ezkarra inor ebazteko. Antion Albertik esango digu. A ver... Eineike berba? A ver... Eineike berba, bai. Errepikapenien ikusi da moduen, bazkei boti emondotze, partidue Ladutxek eta Mantzik irazi dabe. Partida Ladutxek eta Mantzik irabazi dute. Iruditzen zait ez dela protestarako biderik ere geratzen. Errepikapenean oso argi ikusi dugu. Baskek alako bukaera eman partidari eta garaipenik gabe etxera joan beharra. Bai. Min bikoitza izango du eta gainera alako maila erakutsi, alako ikuskizuna eman. Baina bi partida jokatu eta gero puntu bakarra. Egoera oso zailean geratu da bikote hau. Eta pentsa zer nolako abantaila duten orain gaurko aurkariekiko Ludovic Ladutxek eta Mikel Mantzisidor Mantzik. 3 puntu bildu dituzte urdinek, partida bakarrean eta Morek puntu bakarra partida bitan. Jendartean ordoaz pilotariak irribarretxoa pivot pena galanta ere izango du baina Ladutxe oso lan onna egin dago. Bai. 16 egindako izan ditu 3 jokotan, baina 16 egindako eta galdutakoa 3 besterik. Oso partido oso ona samona partido honen abera izan dela. Utzi jota momentu ero partidu bai, zer iso, tanto enbidan tanto itxen, defentzan lan bikaina itxen, eta posik egoteko moduan da.
Bi atzelarien arteko besarkada ez du kexarik. Eta purrustadarik Baskek. Ez. Eta gauza polit asko eman dizkigu finalerdietako bigarren jardunaldi honek ere. Gozatu ederrak hartzen ari gara, azken asteetan. Bai. Eta aurrera egin ahala, emozioak eta ikuskizunak ere bai. Eta, egoera zailean dira, esan bezala Urrutia eta Baske, baina matematikoki nik uste oraindik aukera txoren bat izan lezaketela. Beraiena 4 eta 8 irabazi beharko lukete. Azken partidan Urreisti eta Gorka 2 eta 8 menderatu beharko lituzkete 4 puntuak beraienak izateko, eta gero besteen emaitzek ere lagundu beharko liekete, ez dira gauza errazak, baina nik uste aukera txoren bat geratzen zaiela oraindik, eta beraien esku dutenak urdinak dira. Ea, igogailuan baden irabazleen arteko solasaldirik. Igogailuko kamera ondatu egin zaigu, baina gure kamera autonomoa gimbala sartuko dugu. No hay fatal victoria. Una victoria es una victoria ya. Ganar bien o ganar mal, es lo mismo. Mucho. Ba, ondo irabazia izan da. Bai. Inalako aitzakiarik, ez da. Azkenean epailen zalantzen txokoan eta epaileak ebatzi behar izan du, baina inolako aitzakiarik gabeko garaipena. Bueno, ea kamera honen seinaleak irauten duen. Kontuz. Eta irabazleen artean sola saldirik bada. Importante. Buenas noches. Nos vemos en 15 días y... increíble. Faltale. Partidazo, mucho fallo, tío. Mucho fallo. Mucho fallo de nuestra parte. Normalean etxen ez den falloak. Normalmente no lo analizamos, pero... 15 egun barru itzuliko dira. Eta txalo zaparra dau beraientzat da. Ane, ondoan dituzu irabazleak. Azter nolako txalo zaparra da, Mikel, zorionak. Eskerrik asko. Partidak gora beratxo izan da, eta emozio izan dugu azken unera arte. Bai, hasieratik utze asko egin dugu, partioa gora bera izan da, tanto egon alde, tanto gure alde, fallo asko, emozio onda, partioa maila arte utzi iso, eta azkenan suertez o ez da egin izan, gure alde jauzia partioa. Ludo, habéis perdido el primer set, pero no habéis dejado de intentarlo. No, hemos perdido el primer set de un tanto, nos dolemos eso a la cabeza, pero reempezamos bien en el segundo set, reempezamos mal en el segundo set. Pero bueno, yo creo que desde el principio de este torneo lo sabemos que hay que jugar tanto por tanto hasta intentar de hacer algo, y hoy se funciona con suerte. Mikel, azken tantoan barrak erabaki du azkenean, baina argi zeneukaten botea eman diola, hala ere azken momentura arte bada ez bada ere jokatzen jarraitu duzu. Niri iruditzu izate botea eman dela, hemen bakiu, batzutan ez da esmatzen, falloan egizte ikusten, eta hemen tantua fuesa pita barte hoin arte segitxun behar da, tibok berak ere segitxun eukaldeo aleote bipata, eta espasan boti esan errenalde izango zen partea, baina geure alde jauzia eta posik, aldortatik. Bikote, partidako tantorik onena ikusi behar dugu, Ladux, 14 eta 12, 14-12, zurea izan da, tantoa, ikus dezagun. A ver. Fue el último tanto del segundo set, ¿no? 14-12. Sí, jugamos con nuestra pelota, la muerta, aunque Tibo hace menos dueño con su derecha. Y nosotros pongamos un poquito más en el partido también. Bueno, como siempre durante el partido, rebote, bueno... Es un nuevo rebote que tengo a izquierda porque hoy el rebote es fatal. Había muchísima tensión. Sí, mucha tensión y no sé, hoy fue un partido orbital, pero la victoria está. Intenta de hacer entrar a los dos y me pone un poquito bien en la sexta, bote pronto con suerte y yo vi que esta izquierda tira el 2.
Has tenido sangre fría. ¿Cómo? Sangre fría la cabeza. Sangre fría, sí, para una vez y otra vez que es el cambio, nos cambiamos eso un poquito en este torneo. Bueno, cabeza fría hasta el último set, teníamos también un poquito de suerte, pero ya, hay que retener eso hoy. Oraindik ere beste bi partida gelditzen zaizkizue aurretik, Mikel. Oso garrantzitsua zen gaur irabaztea eta gaurko puntuek gainera abantaila ematen dizuete aurkari zuzenen aurka. Bai, basakigun gaur partio oso garrantzitsua zela, puntu asko zozen jokuan, eurak pita hutz galtzetik zatu zen, hasi gaur partio irabazitza, aurkarixak, isak bidetian kentzen ditugu, eta bain eurengo partio inautun da kontra, hemen dana ematen zorri da, ez du izera akitxa, hasi que irabazten, ez? Bikote, zorionak, gozatu gaurko garaipenaz, eta animo hurrengoan ere. Zorionak bi irabazlei, lan ederra egin dute, lan ederra egiten ari dira txapelketa osoan. Ladutxek 6.389 metro egin ditu. Lasterkaldi galantak ere bai tartean. Egindako tantoak ugari 16. Atzean 6 egin ditu. Errestoan 4. Errebotean 3. Zorro zein dira errebotean. Galdutakoak 3 besterik ez gainera. Oso datu onak dira. Eta eman duen itxura ere bai. Urrutiak 6.294 metro. Oso alde txikia batetik bestera. Egindako tantoak 12. Biparetaz 4. Errebotean 3. Moztuta 2. Galduak 7 azkenean. Ibilitako metroak Mantzik 5.928, Goxien Baskek 5.613. Abiadura motelean Mantzik 145, Baskek 147, Ertainean 43 eta 29, abiadura bizian 113 mutrikuarrak, 114 bidartarrak. Esprintak 26 Mantzik, beste 26 Baskek, esprintik azkarrenean 24,6ko abiadura harrapatu du Mantzik ala jaina, eta esprintik luzeenean 17 metro pasatxo egin dituzte biek ere. Egindakoak 5 Mantzik, 9 Baskek, galdutakoak 7 Mikelek, 6 Tibok. Pilotakadak 112 eta 131. Eta galtzaileekin, ane. Hemen dauzkat aldamenean burumakur, azken tantoan galdu baitute. Tibo, ¿qué te ha parecido la decisión del VAR? Justo. Cuando me echó la pelota en mi cesta, le he visto salir completamente de la cesta. Y cuando la pelota se abre de mi derecha, ya sabía que el VAR va a matarme, entonces tiró el 2 paredes, tranquilo, y le metió perfecto, pero sabía que el VAR va a hacer perderme el tonto. Toma, hoy también habéis jugado un muy buen partido, pero no habéis podido obtener la victoria. Sí, hoy es difícil, creo que es para mí, para nosotros, la peor parte que hemos jugado, porque es una buena parte, hemos hecho 3 sets, pero hoy 4-4 no es para nosotros, no sé, es difícil, soy triste, no voy a dormir bien esta noche. Tenéis una última oportunidad. Las cosas no están fáciles en este momento, pero esa última oportunidad sigue viva contra Urresti y Gorka la semana que viene. Jugamos el 10 de febrero, pero no sé si vamos a tener una suerte. Depende de resultados. Espero que todos van a perder contra Aritz y los naranjas y los azules a hacer un desempate, pero creo que debemos tener muchas dificultades hoy, hay que reflexionar mucho para el siguiente partido, pero no sé si vamos a tener suerte. Zorte on bikote, ánimo. Eskerrik asko. Ánimo, Toma. Eskerrik asko. Arrazoi du, 10ean, otsailaren 10ean ikusiko ditugu berriro ere hemen, eta gauzak ez dituzte errez, izan ere bisetetan irabazi beharko lukete, eta gainontzekoek egiten dutenaren zain gelditu. Gauzak zail, baina zail baldima dira, ezinezko ez direla esan nahi du, eta ezinezkorik ezten bitartean lanean jarraitu behar da.
datorren asteleeneko partida ere ikustekoa izango da, baina aurretik eskupilotaz gozatzeko aukera, ostiral arratsetik aurrera, Azpeitian, San Sebastian giroan murgilduta, Dariok eta Gabirondok Egiguren bosgarrenaren eta Bikuñaren aurka jokatuko dute, eta gero Jakak eta Imatzek Artolaren eta Mariezkurrenaren kontra Ibon Aldazabal, Anemurua Mendiaraz, lankideok, ikusentzuleok, esker mila, pasa aste on!